Kaixo dan hori, hemen Wichita, konpaini honien alabatxiz betetan hau. Ganera, hemen dauzen iruneskakaz, ja proportzinu ekipara esaportu intzu, alabatxi eta txonarteko proportzinu hori. Gaur dauz geugaz. Honeño abizenak ez dakot, klaru, bai... Dauz Idurre, dau Nagore, dau Eneritz, da Areta. Kaixo neskak, zelan zabiltzi, Egunon. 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 Bueno, ba, konta ia, Idurre, zeutik hasiko gara, ze kartxui txukirratire? Zer ekarritxui txukirratire? Ostras, galdera potenti, Bigarren aldiz, zatozena? Bai. Lehenengoku konparsigaz, erraldoien konparsigaz, elkarrizketa baterako, eta hortik sortuten da nalako ez daitz, erlazio bat irratizenaz, ez da lehenengoko biharrez, ontsetala, ez daitz, igual... Bai, Hogeita mar urte... Tu hori zu konta, mikrofonetik kanpo. Ez da konta. Eta hori nintzen lehen domekatan itxukirratian egiten zen kirolan programa bat domekarratxalditan, gauien, eta horre berbaitzen zen herriko taldiek, kirol taldiek egitzen zen bien hori emaitzek eta gauzek. Eta baten etorri nintzen, Saskibaloiko kluben hon nintzen, parte, eta entrenadore moduen, eta ingen duen, ez daitxe, playoffan sartu, edo horako zuzer, eta elkarrizketa bat induztien. Zemat, hori, beragaz ibonegaz? Bai. Elkarrizketa bat, hori zelan, ganera mutillen talde bazan, eta nien eskie entrenatzaile, orduen betikulez gauzek apurtuten. Ondo, gaur apurtuten etor gara. Bai. Da zelan jundez, etxuk aldetu, konparsan asuntu zelan andramaizetan. Ondo, kaletik preparan hauie, ze ondo irrati zen berbetan, lotxatu nahi batien holan, ez ezagunek parati eta zati hori ez, bota zuien... Bai, YouTubeko... Bai, YouTubeko, elkarrizketa guztize, bai, gero giza mobidu sana esan zen, 10 segundo edo 15 segundoko hori reel edo... Bai, gaur egun modan dauen horrek... Bai, eta hori, heldu dazten kuadrileko WhatsAppien ikusi nauen, da zen nauen, ai, dios. 53 minutu ungariz berbetan, eta 10 segundo edo 15 segundoko... hori, viralize, ez dute esango zen. Tarte horrekin txun lotxatu, no? 10 segundokuek, 53 ez. Ez, da hemen zauz. Bai. Bitu zerin etxun aletak. Bai, eske irratizek engantzitzen dago. Claro. Bai, eta azkenien... proposamen bat inauen itxukire eta tamen gauz. Bai, justo zuzendarizek hauntxek urten dau. Ordu erdi baino ez dator, egunien. Desando, ze ondo, Idurre, edo, está ben, torda txo, gusanillo ipike datxo da, ni bai, jo, ez, que ganera kriston tipida, kirola, emakumie, ja, ganera, eldutasune oso ondo eru daruena, eta esan jo, eska honek, aportateko pillo badako, esan, ondo, segi haulan. Da, benda, da, zunte hermoso hartxien, da, seguramente ya está gertuko gizaguametik. Bueno, hatxe bueltako gara, zeugaz, lela, segidungu presentateen, Areta. Nor gizau da hortik? Nago. Iku. Hola. Aldo, Nago... Bai, ez da. Nik lau... Supai. Bale, eskerrik asko. Izenak alrebez titzen nahi, betitzen dute neure truko txuek.
Ondo. Nagore, ez da etorri irratire niño. Edo bai okinzu beste irratiren baten... Bai okintzot, esan Konta. Lagurtu zan, ez da itzi, 5 minutuko gauze bat, literaturan ingurun esan zan, neure terrenuen. Bertan, hemen etxukin? Ez, Bizkai irratian. Oitu. Bai. Mikel Antza etordazten berak dirigiten dau programi literaturako eta etordazten, elkarrezketan laburtzu bete itzen, talan ingendun. Bai. Da ondo, klaro, bosa baino ez da zan, eta horrek seguridadi mote zauzten. Bueno, hemen momentuz ahotsa baino ez da. Bai. Mena anonimatu bizizari honi. Da, zer piketxu, zuek, esan bidot, hemen irua labatzi dakusela, irua orkestu dotaz, da formatu behoni, ez daku, da zeu, ez da, ezu ezakin bihar ze formatotan ibilko gara neurekaz jorratuten, proiektuek edo irratiko hori gusanillo horik zerke piketxu itxukire etorten. Geuaz elkarlanien jorratuten. Egiz esan, neu da neure albuntakoten eneritz, lehengu zinie. Bizok etor gara, como pak, daulan aurkeztuko bai gure proposamena. Gure kasuen da gizau sexologizen inguruen, eta guzandu sexologizegaz batera euskeri ustartu da. Men kasun bermiotarra ez da. Ikusi dulakon, denpori da, hau preokupazio dakune, preokupaziotik etor gara apurbet. Barkatu txubet kontati, Gero, bale. Gero esan gulez, lera zeuri, pertsonalki, nagoreri. Ikusi dutelakon aukera polizbet plaza bat, alezateko materialize hori ideie. Oin denporie, boltak emoten okintzune. Eta baulan, atizo du, eta super majo, super encantador egidozko jatie. Edo igual Josu eta igiritxe onda, ez da? Kontrazein Kontrazein Ez esan, Ez, sekreto. Vale. Eta holan nahiagan nahiena, nahiagara. Ongitorri. Eskerrik asko. Da, beran algun mera lehenguzin eneritz. Hemen hauni, 3. Zer dino eneritzek, zer bultzatutxo lehenguzin eta gaze tortietik aparte irrati mundu honetara ahotsan eta ikusentzun edo entzunezko mundu honetara zer ekarretxu? Bani personalki beti gustazan dazte hau mundu dana, ez dut egin ezer, importanti esangu. Nire ahotsa audiotan bakarrik entzun du WhatsAppeko audiotan, beti gustaz da farandulie, kamarin aurren imitzi eta ahotsa grabat eta aurre gauzetzuk. Eta gizau besan da, hori proposamen bat bota gendun, nagorek komentata, zer, animeten zara ingule eta, bazitzik ez. Hori beti bizan, gure ustez ustartukune gaize, da oso biharrezan eskuen. Eta esan du, ze aukerarik hobi hau ez dut opako, ganera herri zen, eta itzuki irrati zeri apurtzu bete lagunduteko, apurtzu bete barriztuten esangu, itzuki irrati barrizea gule aprobetzata. Eskertuten da, zeuek azganien musiki egun orozu edaku, oin momentuen, eta zeuek az jorratuti aukera hau oso baliagarriz da. Oso ondo, orain atxeko zaurringo ez da, zeuek bizok botaia zer dako zuien pentsata, edo norrarte dako zuien kalkuleta zer guzuien egin, edo zer gustako lekidatzuien, da gero zer bihurtuko dan ikusku danon arte. Aretan permisuaz. Esan, zeuek hasi, eneritz eta nagoa, ze pentsazu egin irratiz? Orain algara enroi apurtzu ben, no? Orain ja, aldu de momentue enroieteko. Muy bien. Ia menatako gidoie. Ez da gideri, bakarreta burrezko palo bat, eguitzik emondoztena nerviosa tipu igardoztelakon, ez da initzarra oin badau, tire. Ez ebez, gure proiektu azkanin da, nagorek esan dago moduen sexualidadie, sexologize eta euskeri ustartutie, batez bermiotarra ez da, nago? Bai, ganera hori preokupaziotik zunaien alen esaten. Denpor izan da, burun bueltak okintzune, eta ez du kusi, ez du topa espazizorik seguru da komodue, sexologizen ingurun berbaitzeko, ikuspegi feministe batetik, eta ganera euskeraz, eta ganera
bermiotarrez. Geure euskeran. Claro. Guretzak hori, urrie da. Bai, urrie eta importanti be, bai, giritzie aukerie eta da plaza bat okitzie, edo espazio bat okitzie, horren inguruen tabuize barik ezer, eta eufemismorik erabili barik, osea, transparentzi guztizegaz. Eta patologize barik be bai, hori oso garrantzitsu beto baten du, sexualidadi oso patologize eta onda beti, eta purtzu bet, urrie topati horre basatzen. Bai, ganera hauri bost diferentiek alzati bai karrita sartu, no? Ze oso estereotipeta bai egonda. Eta sexualidadi ganera zentzu zabal baten ulertute, sexualidadi bakarrik iguala, harreman sexualak, sino, bueno, bai, dauz maskulinitate feminitate eredu batzuk horren atzien, konstruzio kultural bat. Bai, eta, claro, bermion, da bermiotarrak zer aldau aporta hor. Zezema berbadakuz, adibidez genitalak izendatuteko. Javiko librue. Por ejemplo, tortoli, motzoni. Hautzek haulan datozten espontaneamente, Ondingoztu preparazio. Amen daku bermiotarra. Amen, zitalek iniko izteize. Bai, ez duzetuko. Zein esan zuzuk? O Javiko librue. Justo Luciena. Liburue edo librue? Librue. Bai, beste mile dakusea. Ez dut opa ezer. Igual hoja biko emingot. Igual hoja atzegaz. Bai. Ez da hitze, ez da hitze lanoko dan euskeraz. Ez da hitze. Horri zehatze. Claro. Ez. Horri zehatze bari da, no? Bai. Ez da hitz. O motzoni emini, o tortoli, ero txitsarru, ero... Bueno, hori dana genitalan. Bai. Zungara hasta ere genitala. Hau esamiko txagu zitaleri. Hori falta dagoela. Erregistreteko mesedez. Tortoli, igual tortoli. Zita lehertu hau konpondute mesedez. Tortoli, Edo bekolameri. Abitu, tortoli, hor dau. Handau. Bueno. Lehenengo adieran. Alua. Bai, tortoli, alua, beti erabiltzen da gogor hitz egiten denean, edota azerre tonuan. Adibidiek, neuri emostazu txikizena ez da, tortolie dako zuzuk zarra. Arrain asko ekartxu ez da, arrain asko zeure tortolie. Eulan, ez dira bide inoiz, Da, irugarrena, aretako tortoli erreta. Ibiltzen beste gizonagaz. Hala, esan da bandizena. Claro, hau ikusten da bebai, adibideek esan lehi, gizon batek itxi edo. Esan lehi bebai, Ibanek, geure zitalek, haunek adibideek begoinan liburutik atatie. Tortoli elakue. Pertsona lodikotea, baina andraskue. Bai, hori ja geure terrenotik aldentuten da. Bai. Igual neurera urretuten da putxue. Bueno, esan lehi. Venga, aprobetxa ingu, idurre, ze gaik kartxu zuri irratire, zein guztako zantzun, ze zure arlo naturala kirola da, ez da? Bueno, osasune kirola, zelan jorratuko hamen itxuk irratian, ze gai guztako zantzun zeure geugaz programa honetan jorratuti? Ondin hordako te buelta-bueltaka, ez? Tortolak bueltan dagotez. Txoriz bueltan bai buruen apurue pentsaten zelan aldan ustartu, emakumie zentruen imintze, eta bai kirola edo jarduera fizikue, etapa desberdinetan batez be, eta zelako garrantziz edakon, eta bizitze osasuntzu be, erutie eta jarduera fizikoa esatie gauze bat. Beteten gaitzu zena, lehen komentatu moduen ez, da orain anglizismuek erabilitze wellness hori berbara helduti eraren batera, eta orduen programia purbet esango zen gai desberdinek hartun emakumien etapa desberdinetan, zelan aldun hobetu geure wellnessa, ez? Eta ideak emon, eta arrazoiek emon jentie mobiteko, era desberdinetan, eta holku epe bai, eta batez be hori
hor dagoek, ez? Lantza irratitzi, jentiri ialdute madatxon, hori esango da, entzulien arabera. Bai. Eta horrek hor dagoek, ez daitz, denbora laburrien jenti movimientu nimini, ez? Eta bermio osasuntzu bat lortutie. Eta batez be, hori, jente edo andra nagusiz eta be bai apurtzu bete balorien imitzi, ez? Orain igual kirola eskuragarriz hau da hau umetatik emakumientzako, bai adin batetik gora apurtzu bete hori bat tabu bai esan da, eta ez da esan andran egunerokotasunien topaten zan gauze bat, eta oso garrantzitsue da alik eta bizitza osasuntzuena, eta batez be andrak ikusti euren gorputxe ez dara esan bihar salduten dozkuien moduen telebizioen, ez? Beti moten doztarra bizu ikusten duten horrek anuntzizuek konpresak bidauila andrak txise batxieko, ez? Ataten hau neure lekotik, ez? Ikusti hori, ikuste dut emakume asko kemon daubila poretxo, ez? Holan esan bidela, eta ganera ez dakola saliderik, eta badako. Claro. Badako. Eta beste gauze asko, ez? Bai guztako lekidaz, bori gaizotasun gogorrak pasaten dauen jenti bebai okitzie klaru kirolape lagunduten dauela hori bizitze hobetuten eta osasuntsua egoten. Eta horren gaixotasunen kontra itzie bebai. Claro, nirelako tortola batelez, zelen esan zu hau, healthness. Wellness. Zerau fitness, da bat, hori danok dakigu. Sobre todo, crossfitera eta polideportera duzen horrelanak. Esan dozti ambiente hona dauela horren, zelan da crossfit hau dakona, sauni dakona, bermion. Sicilin ambiente politxe dauela, ez da? Bai. Esan dozti, Ambientitzu dago, gudagoenantzako ambienti dago. Ez da guenantzako gure, bebai da, espazizo elegantia. Pori kiroldek izen bebai injabi aplikazioa tatara, eta esan dozti konduto danak eta darbitzu da bila, eure kanbize, horre... Bai hori, idurrek esan dauen healthness hori, wellness edo hasta zu azaldu. Bai, berbabidien, azkanien, ez? Well, ondo, inglesetik, eta nez, gorputxegaz edo zer ikusi dakona. Eta hor wellness horretan, ze fit erabiltzen zen, hori gorputxegaz, kanpotik ikusten dune, ez, gorputz bete fit, ez? Bai. Eta wellness gustartuten dago, edo bateratuten dago, bai emozionalki, bai sozialki, aparte gorputxe, ez, ambito askoz begeiz dago, eta orain aktibidade guztizek horretara bai zuzenduten diez, edo saiatuten da, ez? Danotako igual, nagusiz hauek ari zenak, gore imaginaizuen zelan zan lehen gimnasizo bat, ez? Makinez beteta, eta laborma, eta bikoltsoneta, eta listo. Eta orain, gimnasizo horretara batez be dizenak butik moduen seinalaten dizenak, basartuten zara da argizek amatata dauz, edo dau baltxik pintxet eta makinetiez, última generación, musikien bebai, eta dauz bestera batera, ez? Eta da sartutilez, ez da hitz, bidai batera sartutilez, ez da laue hormako gela batera. Esperientzi bihurtuten da. Bai, esperientzi bihurtuten da, eta dana batxien da, hansauzenien, hori zuk esan zune, zelan horreke crossfitek dakon zaune bat, horretan lekutan egoten da, dakozu fisioterapeutie, dakozu nutrizionistie, dakozu igual psikologo bat noizbenka, orduen handik urteten zara, barriztutelez, ez? Urteten mazun, zen, emoten du salsara alzun goizeko berazizetan, eta arratsaldeko zazpitan egiten. Bai, eta hori, dakozu sekadorak, eta dakozu, ez dakiz ez, bestera batera montatan dauz horren gimnasizuek, eta hori da, hori wellness ide guztiz, ez? Orduan ez, txarduz bauten ulertu, zure programia guztako lekidatzu zuzendu tiotie, gehizen bat,
alabatxizeri, Andrari, ondo datortxo, gizonari hauzakitxie, klaro, zekani bikote modureta, bueno, zuzien alkarregaz bizigara. Bai, está. Da gero, abaniku be zabala da, oso gazterik, oso heldurarte bebai... Bai, zen nik uste dute garrantzitsue dala be bai, orain eumiek eskuragarri dako oso gaztetarik kirola, eta batzutan errendimenduko kirola be bai. Hemen Bermion, Sicili, gimnasia ritmikakuek, bai eskubaloie, bai geriketa, badauz ja kirolak errendimentu edo entrenamiento asko dakoienak hastien, eta hori gurasuek jakitxie be bai zelan gestiona edo zeintzuk esan aldizen esan euren seme edo alaban behar izanak, eta zelan etxien hori dana ondo gestiona, garrantzitsu esango da. Orduen hori umien dan, eta gero heldutasunien, eta gero menopausisek, eta hirugarren adine, hirugarren adine ja ez da 65 gora, gizo petzen doia Andrak helduten dizela gorau, eta 70, 80, edo inkluso 80 epe, aldabila segidu itzen jarduera fizikoa. Normal, ze horrein gauz ikusten, 28 urteko umiek, normal be bai ikusti horre eunda bateko, claro, hablan da. Ez dakizu zelan postuten nahien zeuen proiektu honek kartigaz, egizen bate hauri, idurrek azaldu da orain, beran entxulegue nor esango dan, da zuek neskak, nor esango da zuen targeta, zeuen publiko objektibu edo, ze adinetan edo, da norentzako da zuzen dute zuen programi, edo norentzako gustako zendatzuien zuzen dute oti. Belarrezetako jen danantzak. Danantzak. Antzeko parezido, oza, danak lekidazko gustako bakarrik emakumietara llegatie, oza, publiko zabal batera, pentsaten du biharrezana soziade guztizetakora. Guztiz. Eta adine bebai, hori, oza, eziketan ideigaz bebai. Zenbat eta gaztia hobeto. Eta harina gazi, hobeto. Eta zenbat eta gaztia hautik hazi, honen gauzen inguruen, transparentzi guztizegaz berbetan. Naturaltasunegaz, eskaskanin naturala da, harik eta bien. Bai, lehen komentadu, eleki da askule guztako konsultoizo bat esatie. Bai. Bakotxak beran, banik hau arazudako, bestia, ez da gure helburue, batik bat nien nahielakon sexologi ez nagore bez, bakotxak geure gauzetakuz, bai, bueno, da gaibet beti guztada zandaskune, eta gudune, hori plazaratu. Modo, zabalkundera begire, modo divulgatibo baten, ez, amen, geugari ez... Bai, gizentak egunak eta geutin egune da ondo, da ez da pentsabe. Ez, para nada. Bai, zuek ekarko zuie askanien aztertute, zeuen programak, bai, zuiena da jentik zorratu, eta autorreflexio batera be bai helduti, Hori da. Zer preparata zatozi, Eroso onzari zeuen gabizeri buruz galdetuten? Eroso zauzie? Bai, ez da? Bai. Bueno, horrein aretan haunek askaningoko kantak entzunguz, da prepara zer datorren entzuteko. Piztinera ingo. Naganera aretan kanta honek itxiko zalde da ja ez dut emazuen hau, ja bakizuen ordan hau tipi. Niretzako una de las más grandes. Andra Modure, Paquita lo del barrio? Por supuesto. Bai, rata inmunda iminiba. Gerotxu hau neuk faieten duten mutil Modure. Como la copa, que porque me gusta el vino,
Bueno, galderi da, zeuen erosotasunetik atateko. Bai, geure gaizen ingurun ez da. Bai, of course. Palestina marriz. A ber, sexualidadie, apurtxu bete bikoteko roiuek, ni gizo modure bakizu. Ba, igual, ondo datoz meno, pausi zen mobidek zakitxie. Bai, gaur improvisaten gabiltzele zele, ez da piztinera bota garales, ba, neuretorren hona gutxuti, karri, zelan kontestaten zuie. Orain dela hilabete edo bi, ikusi zaten pelikule bat, hainbeste deseroso, ikusi zaten pelikulie, deseroso, bai ikusi bizan duten, ze ganea zantzaten eskalaguneri, hau ikusi bizu, tal, da ikusi izan du bizu, super inkomodo, gero autorreflexionerako, da gudu zakinik, lelau ikusi bazuien, da espazuien ikusi, ba, neuke kontako txuti apurtxuet. Dako izena, robot de compañía. Ikusi zuie? Ez, pendiente dako, persona batek gomendatu dozku. Bale, idurre? Ez. Bueno, ba, kontako txuti, horro pelikulen, txuti apurtuko pelikulia, bai, apurtxo edo, bai, ez dako lan intringul izan dize, gauzie da azten dizela sortuten, bai gorputxek, eta bai inteligentzia artifizialagaz iniko, robotak edo zer dan. Orduen, pelikulen hasieran ikusten dauela bikote bat, duzela neskien anaizien etxera, apurtxu edo sorpresa, ze, klaro, bikotigaz itxi dau, hor dala gitxi, eta duez bizitzi itzen berari. Apurtxu konpainize, eruten txoi farize eta hori. Klaro, ze pasaten da, elduten danien, morroie dau, beran hainbeste diro balizo dauen robot horregaz, trinketen, bertan, beran oien, da tal, klaro. Ikusten da, benetan, ez da igarten, diferentzize, hau da horren ametik 20 urtera, eta ikusten da, eurek robotak edo zer dan, robot horrek, gizaki batelez, bakarri dako jamen atxeko mandan botoitxu batelez, bai, konbertsazinue da gorputxeta da oso, super buenorra dau beran eski, da mutie oso buenorro dauz. Bai, dauzera ezberdinetakoek bakotxak sortuten daugu dauen erara. Orduen, galderi da. Zuek uste zuie, bikotie bako zuien, eta olako katxarro bat hartutiek, jakinbarik zeuri bikotiek aurlako bat hartun zule, zelan da, infidelida edo zauzela engaineten bikotie, ia. A ber, nek hausetxu desangotzut. Baia temon. Esan du, parkatu gitzi, esan du ez dala konsultoi du. Rata dos patas entzuten duen artien pentsa. Neupe bai, Rata inmunda, animal rastrero. Orain bakiz neu gaitzi zauzela pentsaten. Sentiten dote nahi perfektue. Inorbez. Zelan itziz nizutien aruen, zuek errematateko. Txau. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aún siendo... Bako zuia iritxirik edo niño... Bai? Ja, ze uste zui. Hau reflexio bat da, algara erretu, hemen gabiltze. Hau nik ez da programi. Hau da... Un demo. Presentazio bat. Zeueri ez etuteko gehien bat. Erretu, hombre, ez dago ezer estipuleta orduan bakotzan openinu edales, erretu, aperak pentsako hau. Vale, no basiko nahi. Nik uste dut ez ez. Ez da la infidelidadie. Argumentazioa?
Zeitzik ez? A ber, lehen lau, ez da gizaki bet. Gote esan, konsoladore bategaz albiltzen nien bardin, no? Badau jenti bai konsoladoragaz infidelidadi topaten dagoena. Bai. Orduan ikustot, Zelan, parkatu? badau jentie masturbazio infidelidade moduen hartzen dagoena, bai. Bueno, nirentzako nik bikote bat usta dala, zeure biziko konpaini bat, sexurako, berbaitzeko, edo proiektuntzako, asko da, no? Bikoti edo bakarrik eda sexuntzako. Karo, orduan hor dugu infidelidadin kontu, ez da matize bidena, zer da infidela esatia? Bai. Edo Es que desleiala euskaraz. Ez azule esan. Osa, gut esan komentasunien, bueno, edo plantiesunien, esan zu, bestiek, bikotik, ez dakile dakola hori robota. Hori robota. Orduen ja, ez da bakarrik sexualmentien beste robot bategaz zure naizek edo momentuko hori Asetutia. asetutia, sino que ja zauz tapaten zu momentu, ez da? Orduen nire neskalagunek edo nik badakun konsoladore bat ez txagu esaten bebai infidelidadi da. Ni pentsatzen dut hor gauze diferente bidauzela, oza, manda batetit hau, zeure placer individuala eta independienti da, osea, bardintzoz bakosun pareja bat edo amar, porque claro, beti itzen da bebai berba olako kaso bate ataten daniko maizen ganera monogamizen hortik, ez da, bikote eredutik. Bai, ze pasatzen da, ez bakosun monogami bet, edo relazioik iritze badauen, edo, bai, bueno, hori dana, albo baten itze gauza bat, zeuk zeure burugaz, da zeure gorputzegaz, enguzune eta libre de todo, nire ustez, eta parejiek peiga bat imitzen batzun, edo hormugek imitzen batzuzen, niretzako ja hor problema handi bet hau parejan, eta gero ja beste manda baten parejigaz ze harremandakozun eta ze negoziazio dakozun hor harremanan, ez da? Osa, horre gauzek esaten bazuien eroez, badan zuretzako hori personie. Adostute edo. Bai, niretzako harreman bakotza da negoziazio bat. Nik galdetuko likitzatu bai, bikotieri ia zer ikusten dagoen txartu edo zekitzen txon infidelidadi danik pentsatia. Osa, hor seguramente ongo diez, bikotien seguridade asko. Ikarak, gero igual bai, ez dagoela igarten beragaz bardina hitzen dagoenik, ero ia zaititako hori necesidadie, ero bueno, hor gauz asko aldiz aukera moduen ikusten dut. Horre gauzetxuet, batiz txuet, hemen pelikulen ikusten da, berari morroieri, klar, honek duez, bikote modure duez, no? Eta ikusten dauia naizie horregaz, ez tizkonduretuten dala, azikera tan robot bat, eta aurritzitzen dau. Orduan gero, bueltaten da beramutile, ze bideozokutan itzen dau lan, eurek erlazioa osona da, da azten da apurtxuet interesaten, zelan dan hori gauzi, edo zela robota edo tal. Orduen, da un momento bat, non ikusten da bikote horreri, mutileri gustaten da txola, sexu baino hasiarin hau da, gustaten da txo, zelan esaten da hau, enpresa batera datoni nor barriz eta entreviste bat itxilez. Da, entreviste horretan casting bat esatilez. Da, casting horretan zelan duen gauzi berotuten. Da, ikusten da hori dago lehitzen beran Andrigaz. Bai, klaro, Andri papelatik urteten dau. Urten itzen dau. Eta besti dau, bakizoa gustaten daztena, zeitxike urte dezu papelatik, eta tal. Orduan, klaro, azten da jolazten apurtxu eta azkanien robota berak itzen dau, da hor pelikulitxo di kontako, ze gustako lekidaz haue bai, beste egun baten retomati pelikulita gero, zen iritzize bai, da pelikule bat non, zure iritzize, ama, sexu asuntutan nauli eta orain. Ze guzu? Ez, irratizen nau. Venga, gero ditxuko txut. Transparencia. Qué cortarrollo, hemen. Musiki be. Aurro nahi, bero nahi da amake. Bai, zaitxuz. Baia, coitus interruptus. Coitus interruptus. Madres coitus interruptus. Maters. Bueno, gauzida hori. Pelikula honek niri eritxize du ez taldatuten denpora baten
eskerretik eskoire edo bai ez, eta orduen hauri be gustako likida zeuek ikusti ametik eta hurrengoko geure batxarrera. Baina, pasa Drive-etik, eso. No topaku ba. Drive-etik, da Drive... Amazon Prime esan zu dagoela. Espacio patrocinado por Amazon Prime. Bai, Amazonen da habitu badakot. Kenik ez dakot. Pasako txutie. Pasa, misedez. Ni badakot. Vale, badakozu. Topakot, Bueno, bai. robota kompainia dako izena. Nik ikusi seri bet hortik duna bai eta zelan betaurreko batzuk imitzen zuz eta dauz lau mutil azuzenak elegidu eta da itzen dau zure nobizu moduen eta orduan ikusten da kaletik jenti desarritze hori kafeti batean eta gestu ekitzen ze ez dakonak gafak ez da ikusten eta zuk ikusten zu zure albuen dauela desarritze aukeratu zune mutile eta dau zeuretzako bakarrik inbiteteko, lorak eta eskotik agarratazuteko kaletik eta horrez eta dau apurtzu eta enpresa bat hori sortuten dauena eta beste enpresa bat itzen dauzena benetako zitek first datezen moduen balakuek sortuten dauzenak eta orduen da bortxoke bat sin más ni dute gaize antzerako dala joan nahi agoraten apurtzuet idealizeta, no? Horre apurtzuet kontrara, ze hor dako zu zeuke, claro, horre gafak dako jenak, ikusten dabi eta bestik ez. Bai, eta orduen karo, horbe bai sortuten diez, hori ez, gizartien aldizenako gonez, zu mutilagune badako zuen aizeskue, ez da benetako, Bueno, gero, karo, realistia bitzeko bera serize, ikusten danien aldao, emone abrazue, edo mozuek, edo zer danez. Bai, karo, horrez da ongo reprodukzio bat, gut esan jentiek hori nobizue, okingo badauen, gero ez da, orden gizartien sortuten dizen horrek ez, eta guzurre dala, eta putzu zeure buruen gaineten zule ez, irudi bategaz, eta, bueno. Eta reprodukzio dela bai helburu, nikotino. Azkenin proiektu bat ukitzie, gizen bat, gizenatan proiektu usatzen dela. Bai, parte bat, ez? Bai. Figura bat, punto. Bai, bueno, jenti eskonduitzen zan konmigo misma eta olako eke hondi, ez da? Egon zan epoka bat eskonduten zan zara zeure burugaz. Bueno, badanatai konmigo. Igual hori gaize be azuiatara. Zen programa. Vale. Bueno, babitu, apurtxo eta holan jolastuteko esan zuien horregaz, egiz, guzurre, zemat egi guduzakin, zemat guzur bebai dakuzen beharrezkuek, honetan ongara joko bategaz, ameti dakotaz kanta batzuk. Ia, bota bia. Da, inbizuiena da, aukeratu badan guzurrezkue edo egizkue. Ia. Ia kinikue. Ahí estás, ia batekintze, edo ez, hauri, ia, joko gazon garana. Ia da. Ia, bitu, gaur, bitu, amedako zi. Nik esangot bai. Neuko bai. Bai zer? Ia. Nik ez. Nik esango benetako dela. Konfrontamiento sortuten. Ia, txutxutia ia zeusar esaten, idurre? Nik esan bai dauela iagaz. Iagaz. Nago? Neuko bai, ia. Nik ez benetako dela. Vale, ia da! Vale, orain hostia, ez terreza, hau pasan aztekue, ia igarte mazuien. Ia,
Halako soinu herriko bihotza Irribarre batek pizten dau poza Entzuna aldozu barrea kantu Danontzat zabalduta uno gure atie Ay, qué buena. Idurre, concéntrata, Analizeten robot bateles. Konzentratu zara. Habla, kasuka zaurezke. Entzuten hona, ia, agotxak emoten da, zen, Bai, musiki bai, azkanien. Venga, txuti, Bai. txikos, gorein atzeko zaurre, venga, eneritz. Ez, hau, ia da. Hau ia da. Bai. Ne puede pensar dut, ia, ia dela. Idurre, Ez, venga, kontroi etxeko. ia da. Jo, ba, Bermioko rock taldi badako je hor, Bai, Kanti- ez da irratik ze... Ja. Ez da itzen datxo. Ba, ia hau kuriosidakot. Gana, bitu honen letri, ze politxe. Sisilila mi auras fiti Itzez haizeak esnatzen dau Bermeoko jaiak hasiko da Jaiak. Zer da, gernikarra? Bigarrez hasi, Jaizek. Igartxago, ez dako bermiotarran zer. Ez dako. Politxo hau, Ja. Politza, ia, musiki bizu. Ia, oh? Musiketzu sortu bizuen radietzuntzako. Bai. Bai. Ja, nago zer. Nik ia, esaten está zen. bien, está bien, está. Bai. Idurre? Be bai. Bai, Vale. pinize, Bueno, ya Eneritz be bai? Benetan fue. Claro, ia. Honek, apurtxu ez egit jaigirugaz, inzan duzen, honek ja, hor dako zuie bitu hemen nimingo txuti ikusteko. Hor sortu izan duzen Ia. batzuk, andrameizetarako. Ditu, hartu izan duen, ikusten zuien moduen, hemen dako letri da guintze... Ai, hau ez da, bitu. Bai, batxaterue. Bitu lera, huiminguna da igual euskaldune, hau taka. Ikusten zuen hemen letri egin noena dan, Iñaki Horrekotxea, letrista, da honek sortun duzen andrameizetarako. Orduan galderi da, zuen pentsate zuie, hau entzunde, efekto bardin itzen daula da ez, egut esan, irudize gauzo itxute orain ikusten, eia gazintze, gizakizek, gorputxek sinistugu dau, ez da gure, importatxo, hau jantzan ingo zandun, ez ia dalakon, ez... Nik dantzan, engo lekidot edo zer. Osea, bai. Bai, ados no. Bai. Da gane, ilusin jutzen da, no? Hau kanti, bueno, niri behintzat, entzuti, batzata moduen, nire garrazi ditzen dozt. Bai, entzunzuna. Bai, entzun dota. Reggaeton, be, bai. Bai, da, salsa. Reggaeton Niri gane, garrazi abitu ditzen zelan dauen, dozt. reggaeton jentxe. Diseñada para la pista de Claro, baile. es que está diseñada para la pista de Diseñada. baile. Benetan. Bardin. Haptzen hobi ikusten nure burue portosarrien. Claro, hemen reggaeton llegane, bai, adibidez, danada, ez da itzen txumbazuien hau flamenkue, adibidez, Bai. da gauze bat, oso flamenkue da, bai euskeraz. Puntazo. Hau ez da, normal, hau ia barik, esango esan dan, oso gatza, Ja. ez da itxauen txumbazuien olako zeuzer, bai, bitu. Eta bermioko berbak, osea, bueno, Claro. letri bera da. Bai. Graziosu da, nire garrazi ditzen Ba, eska hau da, en plan, hau zelan entzungo esan du nia barikia. Ba, bueno, zu esara aurrekotxeak kalera da. Bai, edo bide barrietara, eta ez dako. Bitu hau, mira, que arte. La mine La mine. La mine. La mine putu. Kosta interpretatie, Giruak berbiztu da
Hauen entzuzien. Bai, ni bananak entzutaz. Bai, danak entzuzien, Bai. Vale, venga, akaben gonegaz, imengo txutia eskaningo kantie. Entzun, hau grabata lotzen. Hau, danak dau grabata. Es un mítico. Tranquil, ez te pasa nada. Hau ez da mítico, no? Porque hau... Eskal zuzenin bai grabaten da, bai. Gero... Geuk entzuteko. Ja, honegaz bai. Hemen entzun paristekaz. Bueno. Entzuzen paristekaz. Tranquil, hori gero ingu gero, abitu. Gero ba. Horein, azkaningokuek akabateko hau joko hau. Hau dut. Premizu da hau. Bai. Consorcio. Ez. Sino zuki irratia. Ariketa zu geratuko zara ameti. Hau ez da ia. Hau ez da ia. Itxuriokin. Baporetan egon Ba, ez da ikusi bazien, anuntzizu, bai, Son Gokune, bozaitzen zauena, egintzen. Euskarakue? Gizona, Bai, hilintze Son Goku edo, bueno, beste personaje bat, Sin duda, bueno, pues que en paz descanse. Orduan zer, hau ia da, no? Ez da. Ez. Da zelan dakizu ez dela? Abotza oso bereziz dalako. Da euskerie, zelan pronuntziten dauen. Oso, ondo, ba, behin jakin dizuien, amenokin zuzela musikari bi, bat oso gaztia, mazortzi urte magu, da onzame bai Josu Teietxea, da bizeke inzabien Sabina zerta. Jokanera hau bosa karakteristiko da. Ja, tio. Nik ez daita galbadania gazi sortu, vamos. Eta bat ez beha euskeria, ez? Bai. Barmiotarra da. Bai, gero marrazki bizturunetako intrue. Ja. Bai, bueno, Son Gokuna aurre... Bai. Lupe. Bale, neskak, ba, bitu, gu hemen itxukirratean placer bat esango da zuek ametik ibiltzi, bai idurre, bai nago, eta bai eneritxeri eskerrak emone tortik gaitxik. Zeueri. Eskerrik asko zuzenien entzuten onzarindan hori. Da, bueno, bariko politxeokin. Da, ikusko gara, nik uste dut ikusku zela honek neskak ametik gane aportu dabi gaure errekorra, txoe eta alabatxizen kontrakue, da ametik ikusku zela segida. Baitxe. Hala, ondo segi. Onde bili. Eskerrik asko. Agur.